miércoles fueron otros 1.700 positivos. Euskal Herritarrok danborra da aurten ere bertan bera geratu da. Serio, honek bi aste iraun bartzuen. Bi aste denak etxea eta listo, bi aste. Danborra darik, ez? Bai! Tesa, Atzenik gabe danborra diak nola da? Bai, hori da. Danborrarekin atxedenik ez. Drogarik gabe atxedenik ez. ez zer gabe atxedenik ez. Ja tristia da, bi urte, ze tristura. Danborreko atxedenik ez. Tesa, ze triste. Gainera, Googleek gaur gogorarazi dit duela 2 urte non nengoen, eta nengoen Donostian, baserritaz jantzita, San Sebastian, bezpera ospatzen, ze ondo pasan du. Zendo, ez da, jakin izan bazenu, azkena izango zala tempora bateako, oindiko beto pasako zenun, Jakin izan bainu, imaginatu, azken parranda horietan, gero ez tezin gola denbora luze baten, Azken dantza bat. Azken dantza bat. Bueno, bakizue, oso ondo hasi degula ere orain urtea, ez danborradaik, San Sebastianik ez angulaik, hori, lehen urten ez da eta aurrekoan ez da, Aurrekoan ere ez. Aurrekoan ere ez. Ez dara. 2008an, nik angulak inoiz. Baina, bueno, guen, bota iezu kulpa, Jesus, epidemian azkarri honi, eta asko zebeta gelditzen da. Donostiako erraustegia martxan dagoenetik, angula populazio igo omen da? Ez. Akaso ingula populazio ego da. Eta hortan, pentsatzeko behar dugu, baino, esatezu harakila gatzegu, pixka markeo, harakila ere ez. Garzón esaten digun zer den jan behar duguna, zer den edan behar duguna, zer den zerekin jolastun behar dugun, pentsatu behar dugun euskaldun. Dakizue zer behar duen Euskadik? Atleti, Susana Cuchilla. Detrás de cada filete de carne que tenemos encima del plato, Un ministro comunista eta ministro soviético dela. hay muchas cosas que probablemente no nos habían contado. Garzanek esan duen bezala, detrás de cada filete hay zenbat erantzun posible dauden esaldi horren ostean, neskak? Detrás de cada filete, filetazo batzutan. Bai, detrás de cada noticia, zer dago, kezko kortina bat, ez? Bai. Hainbeste entzun da ez araiaen kontua, eta hor daukago pandemiaren beste hori, eta, en fin. Izugarri izan da, guain, puesten estena hau edo estena hori jarri dutena denako hain derrepente animalin ondon, ze politia, eta hemen gure baserrik, gure abeltzainak, kasuik ez dietenean egiten inoiz. Eta oso ridikula dira, ez? Ateratzea ez kasado eta bestea, eta gainera, hori, Iturgaitzak beti dauka oso zorte txarra. Ze, atzean, ez, bi zea behia eta... Dandole. Oiek ez fileti atzean. Ematen du nahi eta dala. Nahi egiten dula. Nik uste nahi ere ez zuela lortzen olakorik hori, seguro. nahi ere, dirutza gastatutare. Baina bendikan esperantza txiki bat badaukau. Hemen fundamentu gehiagi ez, baina Nafarrak badute fundamentua. Nafarguei bidean da ultzaman hasita. Kaixo Jasmin, gaur Ultzamaldea bisitatuko dugu. Nafarroa garaiko iparraldeko eskualdea da, Iruñeko merindadean kokaturik dagoena. Ultzamaldea 9 udalerrik osatzen dute, eta guk haietako 3 bisitatuko ditugu. Lantz, Ultzama eta Atetz. Ni iten dut ziripot. Ziripot? Bai. Zer da? Bada hemen herriko lehenozegon potolo bat. Aha. Eta orain zinez potolori.
1986 urtean jaio zen. Enpresa familiar bat bezala sortu zen, bere egunean, gaur egun langile gehiago ditugu. Eta urte haietan ilusio, dedikazio eta esfortzu handiarekin guraso eta izeba osabek sortu zuten. Hemen badaukagu baserri eskola, hau dena dela, goe animaleken, atzekalde hortan barraskilo proiektua, eta beste hortan gaztategi artesanala Mikaela. Duela 25 urte antolatu genuen Zurgai herri kirol taldea, eta hortik ideia hasieran Asio Floresekin ziordikoa eta bi anaiak, eta hortik hasi ginen erakustaldiak eta mobidak, eta gero dena etorri da. Giza semeak bioiek, olako batek zap, eman eta egurra eskuakin uste. Bueno, baina ultzamatik hasi eta imotz bidera jondira. Eta badakizu, ikusi nahi ezkero, nahieran amaika.eus. Futaleak katez da, ez da? Bai. 2013-tik, 2014-tik. Amairun sortu zen talean? Bai. Bere zen saiatzen lehenago hasi ginen, 2012 urten. Horretzen ez gainea Singestarreko mikrofonak erabiltzen ginen zela. Dantza izan da, betidanik dantzatuen dantza bat lehitzen, etorri zen Bizkaiatik, eta, da dantza bat, politiko-soziala, bere izaera ala do. Ja, 6 bat urte baitare beteko ditu. Eta duela, 6 urte izan zen 2015 lehen aldiz emakumeek parte hartu ginuna dantza honetan. Bueno, hau Ardigazta da, Iriazabal sor marka. Guk iten dugu hemen lehitzen. Eta, ardi latxan esnekin iten dela, esne gordinarekin. Ego Euskal Herriko eremu oneri dagokion sor marka bat da. Leitzako gaztetxean? Nola du izena? Atekabeltz. Atekabeltz gaztetxe, bai. Erekin, erraldoia da. Beko partea soili da gaztetxe, ez da? Hoi da, beko partea da gaztetxe eta antolatzen edo gestionatzen du gazte asambladak. Herriri 1000 gauz eskintzen dizken toki bat eta gaztetxea bakarri da parte txiki bat edo parte bat bakarra. Nafarroako Baberetxo txapelketaren finalea eta zuek biek, hane genuen Anai Bixaz. Irudi ederrak, ultzamatikan leitzaraino salto egin dugu neska, ze gazta ez, oza goxo ikustezian horrezan. Bai, ez da, aipatu dituzun gizonak ere, bai, ez da. Aipatu dituzu, oza, ez da ez ni izan. Ez dakit zei zinean, enborrak ikusten zianak edo enborrak ikusten zianak. Ez que Nafarrak badira, Nafarrak. Badue. Bai, ez da? Badue. Bai, Nafarroagui saioa badakizue, analisi sakon honen ondoren informazio praktikoa emate aldera, Nafarroaguiren demuraldia berriz ere martxan dela, ekipo zoragarria osatzen dute gainera, Ander Lanasek, Ekina Aizkorbek eta Samu Guardamirok, eta ikusten duzue, gidari beste bain ere, Jasmin Mansri ere, Iruindarra bertan dabilela. Ez galdu beraz, dagoeneko 2 saio, eta guztian nahieran, beti bezalaxe, beraz, aurtengo saioak ikusten ari zaretenok, iazkoak bereskuratzeko aukera ere baduzu, amaika.eusen sartu, amaika.eusen sartu, eta hortxe daukazue, guztia, eskura, Nafarroagui, interesgarria, honetan. Hori da benetako analisi sakona, eta tesak dio bezala, enbor txukunak ikusi nahi ezkero, Nafarroagui, hortxe daukazue, baina ez da justu, azuk iradakitzen duzu, eta ni sartzen naiz buru belarri, eta gero ni naiz provokatzen duena, baina zuzea. Bueno, tronkas. Ke bat, oi gezurra. Lasai tronkas. Ala ere... Derrubia, tronkiz. Naroa, gauza importantetara. Leitzaran aldetik, leitzaran bailaratik, baina bada beste bailara oso importante bat, Urumea. Bertakoa da, Naroa Iturri bertakoa da. Txotx? Bai, pixkat hor txotx, ni sagardokin jaio nintzen da. Iturri sagardokin. Gutxi da maiz, lehenengo saldia esan zuna. Gutxi da maiz. Neskamotzak, gure neskamotzak. Zer esan nahian?
txotx denboraldia zitzegin nahi nun eta aitzakia bilari nintzen. Ze gauza politia gelditzen diran hemen memorian, gure memoria historiko honetan, baina... Laburra, memoria laburra historiko. Eskerrak laburra daukagula. Arrain memoria historiko. Egia da gauza batzutan tamainak importa du, eta batzutan laburra izatea, hobe izaten da, memoria bezala gure kasuan. Baina, esan dakoa, Nafarra aldetikoaz, eta Gipuzkoara gatoz, izan ere Nafarra fundamentuzkoa dira, baina zer daukau Gipuzkoarrak Nafarrone bai, baina kalidadezkoa sentitzet, Gipuzkoan, sagardua. Xuotx! Sagardoaren lurraldeak antolatuta Sagardo berriaren eguna ospatzen ari dira gaur hemen Astigarragan, une honetan Sagardo etxean gaude eta ondoren gurutzeta Sagardotegira mugituko dira. Sagardogileak baikor ikusi ditugu 2021ko uzta historikoa izan zela adierazi dute 5 milioi sagar jaso zituzten sagardogilek eta horiekin 3,5 milioi litro sagardo egita lortu dute. Gauzak horrela, ostiral honetan irekiko dituzte sagardotegiek ateak Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian. Udane arbe hortxe ikusi zaitugu fin seria datuak esaten, gero seguruen, sagardoaren etxera sartu zinenean, pixkat giroa berotu otezan, edo ze ikusi zenuen hor? Amak taldeak dastatuko du aurten, sagardo berri hauek izan dira 2022ko gonbidatuak, Alaitz Etxea, Maixa Lizarribarre, Amaia Oreja eta Kris Solano. Eta hemen ikusten duzuen bezala aurtengo sagardoari berria dastatu aurretik, hemen dabiltza sagarrondoa landatzen urtero egin izan duten bezala. Ze identifikatua sentitu nahi zen udane horratzean ikusten ziren amakeko emakume fundamentosa eder hoiegin, ai, eta ze ondo? Zendier egon nintzen, eta orain ikusiko dugu. Egon nintzenean oso kaskatuta zeuden atxurrakina berze zein gote zuten. Bai, ni ere egon nintzateken. Entzuten zitzaien, ai, atxurra, eta bestia. Baina aitzurra aipatzen zuten, ezta? Galanta harrapatzeko arriskua ere bere bizikoa izaten da, baina aitzurrari nola eragin, ezta? Eta aurrean 8.000 kamera eta argazkilari izan da. Proposamena, ea kolpez kolpetarrek hobetzen dugun marka, datorren urtari begira, edo bestela gukin, dezak gure txotx denboraldi irekiera propio, ezta? Bai, eta non egingo genuke? Inauteritan? Inauteritan, hortxe uzten dugu. Data ez dugu esango baino, hortxe. Sekretu guztiek eta ez usteko eta sorpresa ikeragarri ederra hauek guztiak denak batera ez ditugu esango, baina orain beste sorpresa ikeragarri bat, bai, desando. Bueno, esan bezala, aurreko astean egon nintzen txotx irekiaren ekitaldi horretan, eta hitz egin ahal izan nuen baitere amak taldekoekin. Kristonotza egiten zuen, bueno, hori egiten ari du. Hori egarri, iaz ez zuen horrelako antzik egin. Bai, Astigarragatik izan barran bazirudien Groenlandiatik, edo Islandiatik konexioa zuzenean. Berazik nahi baduzu ikusiko dugu? Tak. Deno, buruetan dagoen galdera da, ea inoiz bukatuko te den egoera pandemiko, distopiko, triste hau. Are gehiago, inoiz esango aldigute, listo, bukatu da. Kalera atera zaitezkete maskarillarik gabe, aske egon zaitezkete beldurri gabe, taberna batean. Zuen Aiton Amonekin ere egon zaitezkete, lasai asko. Inoiz ospatuko aldugu honen bukaera. Bigarren mundu gerra bukatu zenean ospatu zuten bezala. Elkarri musuka. Elkarri musuka ez dut uste, ezta? Momentuz, Astigarragako sagardetxean gaude, gaur ematen zaio hasiera txotx denboraldiari. Amak, taldeko kideak dira Amandreak oraingoan aurten. Bueno, beraiek ere egongo gara ea zer esaten digoten? Horregat... Bai, eta gauzak honela, Tesa entzun dugu aurtengo txotx garaian zertanola, baina revival bat, please, Amaika telebistak urte batzuk badara matza, nauraren garaiak ere izango zen. 2008an zenolako txotx irekiera Hernanin, mesedez aurrera. Diok, Hernani Gorrilla, hau da, aurtengo sagardo berria! Iazkoa baino gozoagoa eta kolore karga handiagokoa.
Halakoa izango da 2014ko sagardoa. Giro apartarekin eman zioten hasiera atzo Hernanin txotx denboraldi berriari. Asier Olaitzolak ireki zuen txotxa eta lehenengo tragoak kontrako ezterrikoek hartu zuten. Arane, ondo sartu zeiak. Oainigan falta zaio pixkate kaninua eta, bueno, Errexate, Ondo, eharki. Sagardogileek Euskal Herritik kanpoko sagarrarekin egin behar izan dute aurten sagardoa. Erabilitako sagarraren 130 besterik ez dira bertakoak. Uzta berandu hasi izanak eta uda lehorrak eragin dute horretan. Orduan argituko ditugu sagardo batzuk oso ondo etorri xamarrak eta beste batzuk atzera daudenak, ez da? Orokorrean egualdia bai hemen eta bai kanpoan nahiko lehorra izan daudara eta zukua ez du gutxixo izan du, baina ez da batez beste hain miketza izan. Eta eran errexeako sagardoa dira. Kolorez igual kargatu xoa, tanikoak esaten dana, baina oso eran errexak. Badira urte batzuk krisian gaudena eta egia esan azken txotx garaitan eta naiz autura batzuk aldatu, jendea hurbiltzen da herrira, ez? Eta hoi postekoa da. Espero dezagun aurten ere jendea eskaintza, hortarako prestatzen da herria, hortarako prestatzen dira eskaintza guzti horiek, sagardoaren inguruko eskaintza guzti horiek, eta espero dezagun giro honean jator eta txukun jundaila aurtengo txotx garaia ere bai. Festari jarraipena emateko Larregain sagardotegian egin zuten bazkaria. Gutzeko suposatzen du aldaketa bat, lehenko ikendien oso lasai dela eta gaurtikan aurrea beste mobida bat sartzen gehala. Baina, hortarako hitzek aurretik lanak egiten eta hemendiken aurrea, hendi etortzen dana hartzeko prest. Dagoeneko martxan dira beraz Hernaniko 12 sagardotegiak, aurtengo sagardo berria probatzeko aukera emango digutenak. Hoi gizon festa! Eta hor gaina hor txezeunen naroa hor mikroai ondo helduta lanian jota fuego. Baina izue, hor frogatxo bat badaukagu, ETV-ko gizonezkoen saio horrek ekin zion bat txotx denboraldiari, zergatik ez digu bakuk ekingo urrengo batean, berriz ere, 10. altz esaten dugunean, espero dezagun, bestela e-mail bat, oze, akuserretigok intzatzeko. Naroa? Nik kontutzen, agintzen, ekinek ezakin nola esan, ke seinaleak ere egingo dituelako batean, inkluso nik uste prest daula txekeratea eta pare bat zero jartzea berak egiteko txotxirik aldera. Zerok beti. Zerok betik, hori da, baina gauza bat, ekine, Tesandoren atalean gaude, merkatu Tesando. Bai, esan behar nun, urdaiazpiko bat bidaltzea beti izan dela aukera ona. Beti. Baina, egia da, nire partea da, eta mesadez, errespetatu ezazu, Pentsatzen nun urdaiazpiko bat eskatzen nahi zinela? Hori ere, bai. Tronka. Tronka, tia. Tronka. Segi ba. Udako iluna bada
taldea. Badakizue amak taldea zerratik den amak taldea. Bota, hipotesiak. Ez dut pentsatu nahi ama direlako, ez dut pentsatu nahi horregatik denik. Hori ere bai, baina beren izenengatik da. Alaitz, Maixa, Amaia eta Kris. Amak. Baina jendeak normalean pentsatzen du amak direlako dela. Baina ez da, nahi da baita ere, noski. Zergatik ez ama izan da. Kritikatxo bada ere. Kritika eta baita ere ama izateak ez duela eragozten lan egitea eta plazaz plaza ibiltzea, ez, kontzertu da? Ez darterako. Bila batera egin daitekela. Ama izaten zeanean ez zela hiltzen da, ama ez bazea ez dare. Ez dare, alaxe. Bueno, beraiekin hitzain duen eta hau kontatu zidaten. Bueno, hemen gaude amak taldeko kideekin, kaixo neskak, Amaia, Kris, Maixa eta Alaitz. Bueno, zuek musikaren historia egin duzue Euskal Herrian urtetan eta orain are gehiago, ez da? Bueno, beste aukera bat suertatu zaigu, alkarrekin itxekoa gainagoa engontan, eta egia esan gozatzen egia, disfrutatzen eta gusto-gustoa. Kriston arrakasta daukazu gainera, ez? Gustora gabiltza egia esan. Tonto sortu zitzaigun proiektu hau, 4 kanta prestatzeko emanaldi bateko deitu ziguten, eta segi eta gustora gabiltza oso. Eta deitu dizuete baita ere, aurtengo txotx denboraldiari hasiera emateko hori ohore bada, ez? Bitu, esan zigutenetik nolaxe gaude. Irribarrakin. Sorpresa, egia esan sorpresa, baina oso pozik eragerian. Ohore bada, ez? Bai, ni gaina hemengoa izan da, hemengoa astigarrakoa ez naiz, astigarra biznaiz, baina Hernaniarra naiz. Orduan doble hori, baina bai oso pozik. Emakumeak izan da, zuen ustez, sagardotegia zarrak izanen kontuak gehiago? Gaur egun ez. Leno argi eta garbi emakumea etxean gelditzen zen eta gizonezkoa juten zen sagardotegira. Baina gaur egun atea zabali daude danentzako, eta ala ikusteztunak iriki begiak eta jundeila, zegan danentzako da. Lehen komentatuet, badela baita ere ligatzeko leku bat, ez? Tinder, aintzinako Tinder izan daiteke edo... Bueno, ni sagardo zalea naiz eta beti astez etorri izan dune sagardotegira. Baina tokatu zaitanen asteburutuan etortzea eta ikustitzutenean autobuskak etortzen dianean Iruñatik, Gasteiztik eta bai, ligatzera datoz, Hor ligote asko da? Nik uste sagardotegian ligatzen dela. Txinguru hortan sortzen dana, ez? Atxurra hartuta. Eta zuek, gaur hartu behar duzu atxurra, baina literalki atxurra. Prestatu bete landatzeko eta... Ez dakiu. Prest gaude, zein? Oso elegante etorri zarete, hori bai. Bai, hori beti. Atxurrai eltze jeunian ze postura jarriko deun, oia, baserritarrak eskuak burua emango jue, baina gu saiatuko gara. Asko pozten nahi zuek izateagatik txotx denboraldiari hasiera emango diotenak, eta disfrutatu eguna, pentsatzen dut egun oso interesgarria izango dela eta oso intensoa bezala, eta zorionak. Agur bat bidaliko diezu mesedez kolpez-kolpeko neskei? Haupa neskak, eta, guk eskerrik asko esan behar dugu hemen egoteagatik. Orduan, agur eta jarraitu olako bilatxok egiten eta olako jendea inguratzen. Batez ere emakumeon artean biltzen. Muixi badenoi. Ikusi duzue korrika eta presaka grabatu behar izan genuen oso egun konpletoa zeukaten beraiek, prentsa aurrekoa zijoazten korrika, eta oso pozik zeuden. Eta, bukatzeko pentsatu nuen egitea, sagardotegira joateko aholku zerrenda bat. Total, aurten ez dizuete zertarako balioko. Txotxe ezin dela zutik egin, eta bar. Baina, gauza batzuk bai, nola jantzita joan, zutik, aulki altu bat arrastaka emanezkeo eta bisigula pixkatekin ipurma sailerdia apoiatu eta emateu zutik zaudela, baina iserita. Bai, iserita. Ez que holako gozak azkenean irudimen kontua besterik ez dira. Ia, balio diguten... Irudikatzen nahi da. Irudikatzen nahi naiz? Ea balio diguten aholku hauek, datorren urterako bintzat, ez? Aber, kaso egin pixka bat, jolín, ez que ziazu kaso egiten. Bai. Hori, guazen aholkuek ikusten. Bukatzeko,
aholku batzuk emango dizkizuet sagardotegira nola joan behar den. Zein den sagardotegirako outfita. Bat, zapata lauak. Kupelartera zoazenean txotxe egitera ez duzu irristatu nahi. Utzitakoiak ezkontzetarako. Bi, bolso gurutzatua. Ez duzu mailan utzi nahi txotxe egitera zoazenean. Euskalo, nork hartuko du, Hiru, joan zaitez jantzita ipar polora joango bazina bezala. Berdin du kanpoan 20 gradu baldin badago. Sagardotegian beti dago hotz. Hori bai, eskularruak ez dizkizut gomendatzen sagardoarekin bustiko zaizkizu eta. Eta lau, hau ez da gomendio bat, hau da esperientziarekin ikasi dudan zerbait. Kontua da, sagardotegian zaudenean, kuadrilen artean harreman handiak egoten direla. Behar da, sagardotegiak dira aintzineko Tinder? Tira, hauexek izan dira nire gomendioak. Txotx denboraldi zoriontsu eta batez ere oso alaia izan dezazuela. Ni momentuz atxurra hartzera noa. Bueno, amaitzera goaz, ez zaizu iruditzen? Bukatu, azpeitira, ez azpeitira, danborra da, ondo pasa, gaur gaba. Ez deprimitu eta animo, eutxego jai, urrun urtean, seguro. Aio.